Gabonetako porrak. Ezin zara joan hondartzara, terrazan zerbait hartzearena ere zaildu da, eta zer nahi duzu esatea. Gabonetako merkatuena garrapinatu saiarekin eta Gabonetako abesti errepikakorrekin ezin da denbora luzez aguantatu. Beraz, joan museo batera eta fijatu berde kolorean. 18 eta 19 mendeetan kolore berdea oso modan zegoen. Soinekoetan, paretetan, margolanetan eta jostailuetan erabiltzen zen. Joera jarraitzen zituen orok erabiltzen zuen kolore bizi hau toxikoa zela jakin gabe. Hain zuzen ere, arseniko eta kobrearekin eginda baitzegoen. Hain zen polita kolorea makillaje gisa ere erabiltzen zela. Eta Napoleonek berak ere, Santa Elena irlan zuen etxeko paretak kolore horrekin margotu zituen. Adi, bere heriotzaren zergatia minbizia izan zela dioten arren, bere ian arseniko maila hartuak topatu zituzten. Eliteetan jendea gaixotzen hasi zen, zauriak, buruko minandiak, oka, heriotza, eta hara nun, deskubritu zuten pigmento horrek ingurune ezeetan arsina izeneko gas toxikoa sortzen zuela, eta medikuek arriskueta zohartarazi zuten arren, gizarte fashionistak ez zion uko egin eta erabiltzen jarraitu zen 19. mendeko bukaerar arte. Nolakoa den giza ergelkeria, Eskerrak merkatuan erosi duzun Gabonetako jertxeak arsenikorik ez duen. Ai...